Arratsalde on guztioi, ongi etorriak, eta eskerrik asko gerturatu ahal izan duzuten zinegotziei, ezin izan dutenak justifikatu dute ezin zutela. Gaur 2023ko uztailaren 13an, deituta geneukan ezohiko bilkura bereziki kudeak eta gaiak aztertzeko. Lehenik eta behin, gai zerrendan jaso zenuten bezala, bi proposamen agertzen dira 6. eta 7. puntuari dagozkionak, eta 6. puntuari buruz esan beharra daukat bake epaia eta ordezkoa izendatzeko proposamena bertan bera utziko dugula, naiz eta lan batzuk egin ditugun, hautagaiek ezezkoa esan digutenez, gehiago landu beharko dugulako gai hori. Eta 7. puntua ISS Facility Services SA-rekin sinatutako ikastetxeen eta udalera ikinen garbiketa eta desinfekzio zerbitzuaren kontratu aldatzeko proposamena ekarriko dugu, baina gai zerrendan sartzen dela bozkatu egin behar dugu. Beraz, ongi baderitzozue, bozkatuko dugu gai zerrenda horrela jasotzea. Aldeko bozkak. Hau batez, ez banago oker. Markatu Igor, nola gai zerrendan sartu barruan zegoenez, o 6. ekarri? Ez, gai zerrendan sartuta zegoen proposamen bezala, eta proposamenak gai zerrendan sartzerakoan, idazkari jaunak adierazi didan bezala, bozkatu egin behar dira udalbatza hasi aurretik. Beraz, ekingo diogu bilkurari, lehenengo puntuan, 2022 urteko eragozpen txostenaren berri ematearekin hasiko gara, eta honi dagokionean, esan behar dut, 2022 urtean kontu hartzaileak egindako eragozpen etengarrei eta alkate jaunak emandako ebazpenen berri ematen dugula. Hau da, kontu hartzaileak prozeduretan ikusitako irregulartasunengatik egindako reparo suspensiboak alkateak bere eskumena baliatuz altxatzen dituen kasuak dira. Guztira 23 txosten dira berri ematen ditugunak, dokumentazioan jasota daudenak, eta bereziki zerbitzu kontratazioei dagozkienak dira gehienak, kontratu publikoen legeak ezartzen dituen baldintzak bete gabe burutu diren kontratazioak, 74 hartarazpen jasotzen dira txosten horietan, eta bestaldetik ere badaude beste bi txosten diru laguntzei dagokienak, eta beraietan aipatzen dena da ez direla jarraitu beharreko prozedurak, eta horren berri eman beharra dago. Ez dakit zuen aldetik iritzirik edo baduzuen honen berri emateaz, edo nik bai aipatu nahiko nuke, helburu garbi bat badaukagula, eta helburua dela datozen ekitaldietan egoera hau hobetzen jutea. Izan ere, pentsatzen dugu ahalegin berezi bat egin beharra daukagula, zerbitzu prestazio kontratuei dagokienean eta diru laguntzei dagokionean, prozedurak legezkotasuna betetzekoa, eta ekitaldiz ekitaldi, kopuru hauek gutxitzeko saiakera berezia egingo dugula. Eta bestalde baita ere jakinarazi beharra daukat, gaur hemen berri eman dugun informazio hau herri kontuen Euskal Epaitegira ere bidalia izango dela, beraiek aztertu dezaten. Ados? Bai, gure aldetik aipatu zuen moduan, urtez urtez, hau gero eta gutxigo daude olakorik, eta nahiko nuke aipatu batez ere kirol elkartetan diru laguntza guzti hori, irizpide aldaketak egon zirenean, pilo bat egon zirela, eta ja pixkan-pixkanaka denon artean lortzen ari gara irizpideko elkarte guztiak onartzea eta denon artean hau hobetzea. Nire ustez, bi daude bakarrikan txosten honetan, eta pixkan-pixkanaka lortzen ari ginen hau. Jasota. Ongi baderitzozue, 2. puntura pasako gara,
2022 urtean egindako kontrol finantzarioaren planaren aldaketaren berri ematea da. Eta, gaur pare bat puntu baditugu kontrol finantzarioaren inguruan, orduan, aipatu txostena jaso duzute, eta aipatu kontrol finantzarioan 2022 urtean egin behartzen kontrol finantzarioak 2021 ekitaldiari zegokion kontuena dela, eta bertan jasoa zegoen normalean kontrol finantzarioak gastuen inguruan eta egiten dugu begirada sakonena edo, baino kontu hartzaile Andreak proposatu zuen diru-sarreren atalari ere begirada bat ematea ekitaldi horretan. Jaso zuen proposamena 2022ko kontrol finantzarioak zen plusbalien inguruan edo hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren inguruan begirada bat ematea, eta ekitaldian zehar Tribunal Konstituzionalak emandako sententzia bat badago, gero badago baita ere Foru Ogasuneko legedia sententzia horrek eragiten ez duena, eta hor aldaketa asko egon direnez, gaur proposatzen dena da diru-sarreren atal horretan aldaketa bat egitea, eta aldatzen dena da ordenantza fiskaletan aurrikusten diren hobariak legezkotasunera egokitzen diren edo ez aztertzea izango dela 2022ko kontrol finantzarioaren plan horretan. Ulertu da? Bai, azalpen gehiago behar? Berri eman da. Hirugarren puntuari dagokionean beste berri emate bat da, eta hau 2023ko finantza kontroleko planaren berri ematea litzateke. Kontrol finantzarioa azkenean erakunde publikoak egin beharreko saiakera berezi bat da, legeak horrela jasotzen duena, diru publiko ez ari gerenez uste dugu beharrezkoa dugula kontrol finantzario hori burutzea, eta kontrol finantzarioa noski planifikatu egin beharra dago, jakiteko aurrez zer den aztertu nahi duguna, eta azterketa horren gaineko ondorio batzuk ateratzea. Helburua du bereziki sektore publikoko zerbitzuen funtzionamendua egiaztatzea ikuspegi ekonomiko finantzario batetik. Hau da, gestio ona egiten dela ikuskatzea da azken finean kontrol finantzarioa egitea. Eta ez balitz egingo, hobekuntza neurriak proposatzea izango litzateke kontrol finantzario honen helburua. Bi modalitate jorratzen dira, bereziki, kontrol iraunkorra dena eta beste alde batetik auditoritza publikoa egitearena. Eta honetan, kontrol finantzario honetan eragindako erakundeak edo gure kasuan dira Hondarribiko Udala bera, Hondarribia Lantzen Elkartea eta Arma Plaza Fundazioa. Planifikazioak ere jasotzen du aztertutako emaitzak, ondorioak, eraginak eta zuzenketa proposamenak jasoko dituela, espresuki gaur hemen berri ematen den kontrol finantzariorako plan honek. Eta, zer aztertuko den xehetasunarekin txostenean bertan jasota dago. Norbaitek informazio horik beharko balu, gehigarririk, txostenean jasota dago, baina azalpenik behar bada, hemen da momentua azalpenak emateko. Berri eman da beraz, 2023 urteko finantza kontroleko planaren inguruko informazioa. Laugarren puntua ere berri emate badugu. Eta kasu honetan, Hondarribia Lantzenen 2022ko ekitaldiari buruz egindako legezkotasun auditoretzaren berri ematea da. Hau ere sartzen da kontrol finantzarioaren azterketen barruan.
Eta bertan esan beharra daukaguna da, txostenak ere jaso dituzute eta ondorio nagusietara joko dut. 3 dira bereziki aipatzen diren ondorioak, eta alde batetik daukagu Hondarribiko kiroldegia eta bertan dagoen taberna kafetegia kudatzeko eta ustiatzeko kontratuak. Taberna bera 2016ko uztailaren 13tik iraungita dagola jasotzen da kontratua, eta kiroldegiari dagokionez 2020ko abenduaren 31 ezkeroztik kontratua iraungita dagoela jasotzen da. Bigarren ikuspegia jasotzen dena ere kudeatzeko eta ustiatzeko kontratua duen sozietate emakidunari ordaindutako kalte ordaina 2022 urtean kalte ordain bat ordaindu zitzaion kiroldegia ustiatzen duen enpresari, eta hemen aipatu beharra dago diru laguntza eman duen erakundeak, hau da Hondarribia Lantzienek 222.000 euro tapiko gehiago eman dizkiola beharrezkoa zena baino emakidun enpresari. Eta hirugarren puntua da kontratu txikiei dagokionean, alde batetik badago aseguru bat urtetik urtera berritzen dena beharrezko prozedura jarraitu gabe edo lizitazioan atera beharko litzakela aipatzen dena, eta beste alde batetik kontratu txikiak ez direla kontratatzailearen profilean argitaratu eta ez direla ez da ere herri kontuen Euskal Epaitegira bidali. Hiru gai horiek dira ateratzen diren ondorio nagusiak, eta egia esan uste dut gai honetan datozen hilabeteetan, asteetan edo hilabeteetan landu beharko ditugula, izan ere ordaindutako kalte ordainen kopuru handi hori eta bereziki jasotzea kopuru horretako zati handi bat ere, edo zati bat 222.000 eurokoa gehiegizko ordainketa bat izan dela, kezkagarria iruditzen zaigu, konponbide bat proposatzen da ere hori bideratzerako garaian, baina hau hizketa gai edukiko dugu datozen asteetan edo hilabeteetan, zeren, larritzeko modukoa iruditzen zait. Norbaitek zerbait esaterik? Berri emandakoak kontutan hartuta, 5. puntura pasako gera, hau bai bozkatzeko proposamena egingo dugu, eta honi dagokionean 2022ko kontu orokorra onartzeko proposamena izango da. Gaurko bilkura deialdiko arrazoi nagusiena puntu hau uztailak 31 aurretik egin beharrezko, legezko behar bat dela kontutan hartuta, aurreko legealdia amaitu aurretik batzordean diktaminatu zela ere kontutan hartu beharra daukagu, baina aipatu genuen azkeneko aurreko asteko udalbatzan berriro ere proposatuko genula informazio hau batzordetik pasatzea bereziki berriak ziren zinegotziek eukiz esaten bozkatu beharreko informazioaren berri. Aste honetan bertan egin dugu 2. batzordea informazioa helarazteko, txostenak ere bertan daude, eta ekartzen duguna da aurreko alkatearen onarpenerako proposamena, baita kontuhartzaile Andrearen proposamena bera ere. Bai jakinarazi beharra daukat, onarpen hau funtsezko ekintza bat dela, ondoren herri kontuen Euskal Epaitegiari bidaliko zaiona, beraiek kontu orokorra fiskalizatu dezaten. Bi gai importante ere, kontuhartzaileren txostenean adierazten direnak, eta batak esaten du ez duela kontuan jasotako jarduerarekin adostasunik eskatzen, baizik helburua dela herri kontuen Euskal Epaitegira bidaltzea, eta beste alde batetik ere ez duela kontu honek direla eta inolako erantzunkizunik sortzen gaur bozkatzen dugun artean, baizik kontuak burutu dituztenen ardurakoak dira kontu hauek.
Hau esan da, bai aipatu nahiko nukena da, Hondarribiko udalaren kaudimena oso handia dela bertan aztertzen dugun dokumentaziotik, eta hori ikusi dezakegu bai balantzean, bai galdu irabazien horrian, bai diru fluxuen egoera horrian, ondare netoaren aldaketa horrian ere, eta memorian ere jaso dezakegu. Bertan ere txertatzen da aurrekontuen likidazioaren egoera horria badaukagula, eta beraz ondorioztatzen da beharrezkoak diren dokumentu guztiak jasotzen dituela kontu orokorraren dokumentu honek. Inolako galderarik? Azalpen gehiagorik behar da? Oso ondo. Beraz, bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak, aho batez onartua. Eta 6. puntua mahai gainean utziko dugunez, 7. puntura joko dugu. Eta 7. puntuak dio ISS Facility Services SA-rekin sinatutako ikastetxeen eta udal eraikinen garbiketa eta desinfekzio zerbitzuaren kontratua aldatzeko proposamena egiten dela. Honetan gogoratu, 2021ko abenduaren 21ean esleitu zela ikastetxeak eta udal eraikinak garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzua, bertan jasota zegoen garbiketa eta kontratuak bera jasotzen duen bezala desinfekzio zerbitzua, bereziki COVID-19aren eraginez egin behar ziren lan batzuk oinarri hartuta. Munduko Osasun Erakundeak COVID-19aren eraginak bertan bera utzi dituela edo kontutan hartuta kontratuan bazegoen zati bat gaur egun oraindik burutzen ari dena, eta zati hori, desinfekzioaren zati hori kontratutik kentzeko proposamena egiten da. 154.000 euroko kostua zuen lanketa batzuk dira, eta bai arkitektu teknikoaren txostena dago, udal kontu hartzailearen fiskalizazio txostena ere badago, udal idazkariak ere berretsi du txosten juridikoa, eta orain egin behar dugun urratsa da zati hori kentzearen berrespena, eta hori guk behintzat horrela oniritzea ematen badiogu, kontratu aldatu aurretik entzunaldia eman beharko diogu enpresa kontratistari. Eta behin enpresa kontratista entzunda, aldekoak baldin bagara behintzat, desinfekzio zerbitzu hori kenduko dugu kontratu honetatik. Azalpenik behar? Batez ere pixkatak ladatzeko legeak esaten duen moduan modifikazio 100 baino gutxio baldin bada, halko da murriztu edo modifikazio hori, uste detola dela. Eta esan lan hauek eten egin ziela epe batean, eta gero kontraton jartzen zulako azkeneko hilabetean berriz bueltatu zelako enpresa ISS, eta lehengo gobernu taldea ja hasi zelaka tramita hauetan. Zorionez, bukatu itxi edo bukatu dugu txosten hau, eta guretzat pozgarria zen egia esanez, COVID-19 oso zaila izan dela kudeatzea, eta holako desinfekzioak deigarriak ziren, eta beraz gure taldea ere alde ongo gara. Beste inork? Bozketara eramango dugu? Aldeko bozkak? Aho batez onartuta. Aho batez, ez da? Aho batez onartuta. Eta gai zerrendan ez daukagu beste punturik, bai adierazi nahi nuke lehengo astean aipatu bezala, udaldian ohiko udalbatzarik ez egiteko asmoarekin eta uztailak 31 aurretik burutu behar genuen
kontu orokorraren onarpen hau eginda dugula, aurrikusten dugun urrengo udalbatza irailaren azkeneko ostegunera begirakoa izango litzatekeela, eta espero dut ordurako ohiko udalbatzak egiten hastea eta udalaria erritmo ohiko bat ematea eta ohikotasun horretan guztiok ere aldugula bertan izatea. Eta mila esker gaur hurbildu zareten hori, teknikari hori. Halko da. Ata ez du jasoko, baino galdera bai, ez? Nik ez dut oztopatuko. Bueno, bi galdera. Bat, Urmaela, guandikan gorria jarraitzen du, badakit aurreko udalbatzan galdetu nula, eta galdetu ondoren, gutxienez, gustatuko litzaiguke, prensatikana enteratu baino lehen, gutxienez, dei bat jasotzea esanez, o mezu bat esanez, nolatan, edo zer gertatu den, edo ze emaitzat eman ditun ikustegi hori. Eta gero bestaldetikan, hori pena mandit, zen beti esaten genuen, esaten zenuten, bestaldian zinetenian, erantzunak ematen galdetzen zela, baina erantzunik ez, eta gutxienez hori aldatzeko, erantzuna niko nuke. Bai, txalo, uste dut, erantzuna Emanuela aurreko astean eduki genuen udalbatzan, zein zen prozeduraren egoera, nola zegoen, udalak ez du komunikazio berezirik egin gai horren inguruan, bai aipatu genizuen bezala aurreko astean, zeuden kutsadurarekin arriskua izan zitezken analisi batzuk egiteko prozeduran, aurreko ostiralean iritsi ziren azken emaitzak, eta orain kudeaketan gaude txingudiko zerbitzuekin batera, hortik ura atera, eraginik txikiena eukitzeko eta egoera berrezartzekoa. Uste dut aurreko astean, ostegunean genuen informazio guztia erantzun zitzaizula momentuan, eskertuko nuke orduan erantzuna ematen behintzat saiatzen gera, eta gaur egun ere mango izudan erantzuna, kudeak eta horretan gaudela, eta berezikik eskatuta gaudela, ura hortik ateratzeko horretan, ez dezala eraginik euki naturaren ikuspegi batetik. Izan ere, txingudiko zerbitzuekin harremanetan hasiak gaude, baina lehengoan aipatzen nuen bi aukera egon zitezkela. Ura ez da kutsakorra, alde batetik hori bai ondorioztatu da egindako analizietatik, eta beraz, jasoko den metodologia izango da saneamendu sistemaren bitartez ur hori ateratzearena. Horretarako saneamendu sistema ere estankoa guztiz ez dena kontutan hartuta, aztertzen ari gara alik eta eragin txikiena eduki dezaken momentua eta ordutegia egitea, eta espero dut datorren astean aldela edo hurrengoan behintzat egoera bere horretara normaltasunera bideratzea. Azken zati hori esan duzuna, hori falta zen, informazio hori falta zitzaigun. Bi aukerak aipatu genituen aurreko astean mahai gainean zeudenak, eta orain lanean ari geren horretan, oraindik ez dago itxita, ari naiz agian aurreratzen hemen eskatzen zaidalako informazio bat, eta ez daukat inolako arazorik mahai gainean jartzeko, baino galdetu ere ikusita horrelako kezka galdetuta ere elkartu gerenean etzaigu galdetu, eta hemen behintzat azalpenak bai berretsi nahi nuke emateko prestutasun osoa badugula. Eta bestaldetik, lehen Sabino Aranan egin zen prentza gerraldia edo prentza aurreko hori, bertan udal gobernuak izan zuen, batez ere, udan jarraituko direla lanak, aldirela udan lanak egin eta trafikoak kudeatu, eta eragin alden eta gutxiena esarri herritarrentzako eta gero eskolentzako azten direnean irailan. Nahiko nuke aipatu, azkenako 2 urtetan udan lan egindula aurreko udal gobernuak, osake ez da gezurra udal honek egiten dula lanak bakarrikan udan eta lenguak ez, eta gero bestaletikan deigarri inzitzaian batez esatea 2 aldiz asfaltatuko zela. Ez dakit nondikan atea duzuten hori, prentza notan bai. Ez dakit galdetu jarriot, gobernu taldeari hau abotzan alderri jari zenen, azkenekoan ere horretan gelditu ginen.
eta beste aldetikan diru aurrezteko 2 aldiz asfaltatu edo asfaltatu, azaldu hori zen ez nut ondo lertu. Bai, egia esan nabarmena da ulerkortasun arazoak eta gobernu talde bat osatzen dugu eta gobernu taldea udalaren ordezkaritzako gobernu taldea da, hori hasteko. Legitimitate hori eskertuko nuke zalantzan ez jartzea, izan ere guk inoiz ez dugu beste udal gobernu taldeen legitimitatea ere zalantzan jarri. Eta ulerkortasunaren ikuspegitik aipatuko dut prentsaurrekoan esan zena. Bueno, hor, auditeriarekin, Sabino Arana kalean, auditeria zati bat berritu zen, eta behin berrituta gero konturatu ziren beste zati bat ere egoera txarrean zegoela. Ez zegoena aurrikusita lan hauekin auditeria horren aldaketa. Beraz, aurrerago begirako aldaketa aurrikusten zen. Hori horrela kontutan hartuta eta lanen prozedura bere normaltasunean jarraituko balitz, orain edo etengo bagen ustaian, segurazki iraian asfaltatu egingo zen Sabino Arana kalea, baina auditeria aldatu gabe. Baina jakinda auditeria aldatzeko beharra bazegoela urtebeteren epean, berriro altxatu egin beharko litzateke orain asfaltatutakoa urtebete barru berriro auditeria aldatu eta asfaltatzeko. Hori zen aipatzen genuen 2 aldiz zulatu eta asfaltatu beharraren arrazoia. Uste dut, nik behintzat oso garbi ulertu nuen helburu horrekin egiten zela proiektuaren edo nolabaiteko aldaketa hau egoerak erantzun da. Eta bai jakinarazi nahi dut hartutako erabakia neurri batean auditeriaren edo asfaltatzearen azalpena eman baino, gehiago bideratuta zegoela eskolako kalteak minimizatzearen ikuspegi batetik jakinarazpen bat egitera. Iruditzen zaigulako bestela mahai gainean genuen beste aukera zela otsailera arte segurazki obrak luzatzea eta eskola baten aurrean otsailera arte obretan aritzea, etzela oso erosoa eta egokia, eta modu honetan gutxienez 3 hilabeteko epean aurreratu altzirela kalte hoien edo ondorioak. Hori zen prentsaurreko horretan aditzera emateko gairik garrantzitsuena. Beste gairik? Batez ere, udalak ematen duen nota eta botzanitzek jarri duen nota erabat desberdina, antzeko horregatik izan da, ez dut nahi esan sinismena edo ez sinismena, baina gauza horri. Halare, erabat ados, hartutako erabakiakin, zeren hola geneukan planteatu ere bai jarraitzea lan hauekin. Eta zegoen auditeria aldatzea, zegoen prebistua lehenotikan eta dena jarraitu behar genuen. Baina, erabat ados. Eskerrik asko, beste gairik, norbaitek? Honekin, arratsaldeko 6:30 amaitutzat emango dugu ongi baderitzuzue 2023ko uztailaren 13an burututako ezohiko udalbatza. Mila esker.